imaginatzen dut, koronavirusa gure mendeko gertaera historiko nabarmen bezala konsideratu dezakegola, ez? Nola ikusten duzu kontua? Honek etorkizunean ze eragin edukiko du? Ba, ez dakit, ze hain azkar aldatzen ari dira gauzak, hain azkar egun batetik bestera, ez naizela gai historikoki hau nola aztertuko den jakiteko. Orain, egia da, aurrekoan WhatsApp bidez jaso nituela txantxa batzuk esaten, gure belaunaldian nagusi bihurtzen denean egingo ditugula txantxa hori gero. Zuri falta zaizuna da pandemia bat bizitzea, edo zuk ez dakizu zer den pandemia bat. Horrelako gauzak, ez? Bai, egia da, guk pandemia hau oso ikuspuntu privilegiatutik bizitzen ari garela. Hau da, guri eskatzen diguten gauza bakarra da etxean geratzea. Bai, etxean jatekoa daukagu, ez aigu ezer falta, telebista daukagu, aldugun ikusentzunezko, nahi ditugun ikusentzunezkoa kontsumetu ditzakegu, ez gaude Sarajevon bezala itxialdia gertatu zenean, edo hiruburteko itxialdia pairatu izan zutenean, frankotiratzaileek edozein momentutan erasotu zezaketelako kalera ateratzen zen bat, edo ez da bigarren mundu gerran haien buru eskutatu behar izan zuten, bai eslari politikoek edo juduek, ez? Da, guk oso ikuspuntu privilegiatutik bizi dugu hau, baina egia da berria dela. Helakoen kopuruak oraindik ora egiten jarraitzen du, eta bueno, ba, nabaritzen da bi aste daramatzagula etxean sartuta, bueno, ni zorte duna naiz, ziurtagiria daukat kalera ateratzeko lan egiteko, ez? Baina jende askok ba, bi aste daramatza etxetik atera gabe, eta orain bizitzen ari gara pixkat bigarren prozesua, ez? Ba, postasunetik, abestitatik, ba, pixkat mesfirantzara, eta ikusten ari gara pixkat kasu arduragarriak, ba, dibidez, haien bizilagunak salatzen azten diren bizilagunak, aserreak edo ez tabaidak balkoietatik balkoietara, eta, bueno, imaginatzen dut prozesu honek gora bera emozional asko izango dituela, eta horretan ari gara. Ja, gaur Twitterren irakurri dugu zure azken datuek esaten dutela, ba, pixka bat argia agertzen hasia dela, ez? Nolabait nabaritzen dela tunelaren amaiera edo. Bueno, amaiera ez. Amaiera ez. Bueno, amaiera naziera. bueno, nabaritzen dena da, azken egunetan jaitsi egin dela, kasu positibo konfirmatuen kopurua. Hau da, egunero, aurreko egunean baino gutxiago azten dela kasu positibo konfirmatuen kopurua. Orduan, horrek esan nahi du, adibidez, esan aldu, ez dakigu ala izango den, baina oraindik inor ez atrebitzen esatera joera baten, aldaketa baten aurrean gaudela, baina horrek esan nahi du, pixka bat nabaritzen ari dela, kutsatuen kopurua behera egiten ari dela, baina. Antena honetan, ba, aukazun telesailen bat, ba, gomendatzerik edo oso gustora ikusi duzu zerbait edo deskurrimentu. Beira, ba, kuarentena honetan, ez du seriak ikusteko aukerarik. Ze, etopera nabilanean eta gauean, etxera iristen naizenean, sofan jarri eta seko geratzen naiz. Orain hasi gara, Hunters ikusten, Amazoneko serie berria Alpatxinorekin, eta ez zaitasko gustatzen, baina bakarrik hiru kapitulu ikusi ditut, eta ez nau gehiagi konbentzitzen. Baina adibidez kuarentenaren aurretik ikusi ditudan serien artean asko gustatu zitzaidan Succession bi denborali ditu eta biak ikusi ditut eta asko gustatu zitzaidan. Nik asko jarraitzen dut Peaky Blinders. Eta Peaky Blindersenak ere denak ikusi ditut. Eta gero zehiago aber nola gustatzen zaidan beste serie bat. Peaky Blinders, Succession asko gustatu zitzaidan. Ah, eta gero dokumental frikiak Don't Fuck With Cats. Ah, bai, joe. Bai, asko gustatu zitzaidan hori urtarrilean ikusi nuen oraindik krisiak eztanda egin baino lehenago. Eta asko gustatu zitzaidan. Baina egun hauetan ez dauka denborarik egia esan.